Bai, nik etzin entzun da daukatena, aitite da mama eta 3 alaba, eta itxuraz mutil bat ere, gaztiena, Santurtzitik itxasontzi baten Frantzia aldera eroabiela, euro joan ziela, ero gana dela. Eta hori 1977 zan, eta Santurtzetik itxasontzi baten Frantzia aldera joan ziela. Ni ez dakit ziur ezan zenbat urte hon ziela han, baina bai, adierazgarri moduen ero da, nire amak bintzet, nahiko politio jabela handik urte askotara frantzesa, nahiko ondo defenditzen zen frantzesez. Eta orduan suposatzen dut, urte batzuk, pare bat urte, ez dakitzen bat denpora egingo bielan, eta euren seme gazteena, Frantzian hil zala. Ramon eta Raimundaren seme-alaben izenak aipatuko dituzu? Bai, nagusiena Irene zan, Irene Areitio, bigarrena nire ama, Feliz Areitio, eta hirugarrena Mari Areitio. Eta mutile Ramontxu, baina, adinen arabera, nahiko adine zegoen neska gaztien artien eta mutilen artien. Ez dago datu askorik, baina 10-12 urtekin ero hil zala Frantzian. Eta bertan daue lurperatute. Zuk ezagutu ez duzun osaba bada, ez da? Ez dut ezagutu. Beste izeko biak, Maritxu eta bai Irene ezagutu. Horre beste bizek ondo bai. Eta gogoratzen duzu Frantzian nun egon ziren zein herritan? Osez, erolako zerbait izena. Baten baino gehiago sartu naz interneten eta apurrak okatzeko nun dauen. Eta, ni amari entzunde oso barri txiki bat zela. Eta, eurek bertako jentiekin harreman nahiko naturala zeukiela sasoi hartan.